Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du. Kaixo Maite Lakar, gaur Legazan gaude, eta zurekin zure etxean, eskerrik asko. Esai gozu, ba, ezagutzen zaituen norbaiti, nola esango zenioke, nor da Maite Lakar? Ba, Maite Lakar, ama, euskara irakaslea, eta emengo kulturan eta ibili den eta dabilen pertsona, emakumea. Guazen hasieratik bizkatxo bat ezagutzera, non sortua? Iruñan sortu nintzen, nortasun agirean paratzen du Elizondon sortu nintzela. Eta hori beti izan dut harremana eskualde honekin, orduan beti bilenez Iruña eta Balerreka baztan artean. Eta noiz jaioa galdetu ezakegu? Bai, 1900 eta 1918 urtarrilean. Eta orduan Iruñan txikitako oroitzapenak nolakoak dituzu? Iruñan bakarrik oroitzapena da ikastolari dute nintzela eta arrun ongi, eta txikitako oroitzapen guztiak hemen ditut. Beti opor guziak, asteburu tortzen ginen, beti hemen. Horren lagunak kuadrilla denan un hemen. Eta nolakoa zinen bihurria edo txintxoa? Erratu denez nahiko txintxoa nintzen. Nahiko txintxoa eta neska arruta, normala. Eta nolakoa zan haurtzaroa Doneste ben eta horrelako lekutan? Haurtzaroa zoragarria. Olako herri batean txikindako zoragarria izaten dira herriak, lenguz guziak, herriko lagunak. Eta gero Iruñan eskolan, zer moduz, nolako ikasle? Ongi, beti dena gainditzen nuen, eta ongi, ikasle normala, minu ongi. Eta orduan handitzearekin zer izan nahi zenuen? Ba, ja, 10 urtetarako banekin euskal filologia egin nahi nuela. 10 urterekin? Bai, bai. Batzen egin zertzen? Bai, bai. Banekin hori hasi ginen udalekoetan, eta ingeles filologak ezagutu nituen, eta banekin euskal filologia egin nahi nuela. Eta irakasle ere izan nahi nuela, segurazki jasin ditzen orduan. Bai, zegero jasin ditzen begirale izaten, eta klase partikularrak ematen, eta mundu hori gero eta gehiago guztetetzea da. Eta txikitatik euskalduna? Bai, etxean ikasen nuen euskaraz, eta ikastolan ikasen nuen erdaraz, nik. Ikastolan erdaraz, alderantzizan. Bai, Iruñan bizitzean, aur gehienak erdaldunak ziren, gu etxetik euskaldunak, eta ikasen nuen erdaraz, klasikoekin. Gera honditzarekin, gazte rebeldea izan zinen. Bano, puntutxo bat, ikasketetan txintxoan nintzen, bino gero, errebelde puntu bat, bano. Ilea harrapatu nuen bapatean, bano, nolaniko ilea eta harrapatu nuen, eta, bai, manitxu nolako. Bai, gurasoi ez zer esan gabe, bapatean. Ez, amak egin zian, amak egin zian. Ilea pantzalea da, eta bai, ziurtzo de maite, eta ziurtzo de, eta mozu zian. Eta gero behin, izpiluan ikustea? Pozik? Bai. Gustora? Bai. Ausarta orduan? Bu, ez dakit ausartan. Nahiko erabaki bat hartzen denean aurrera, beti. Bueno, 10 urterekin euskal filologia ikasi hartzen nuela erabaki zenuen. Eta noiz iritsi zen momentura, non egin zenuen? Ba, 18 urte bete eta Gasteizera joan nintzen, euskal filologia betena. Euskal Herriko Unibertsitate Publikoan. Eta hori, 4 urteko karrera egin nuen. Zoragarri izan zen eta porien, eh? Eta hori. Eta gero doktoretza. Gero erakin nuen, etzela nahiko eta nahi nula segitu ikasten. Eta nuen egin zen nuen doktoretza? Asin nintzen, gero utzi nuen. Nio segitu nuen Gasteizen Euskal Herriko Unibertsitate Publikoan. Nahi nuela Malerrekako euskara aztertu eta tesi egin. Nio azkenan gauza bat eta beste oposizioa. Gero familia nahi nula, dena utzi nuen, eta jazta. Bueno, gero egin dituzu horren inguruan lanak ez da? Bai. Beraz. Egin dezu nola bai tesia. Lan hori egin dut, ez dut bukatuko dut. Asmoa dut, nio momentu zori. Aparkatu hago, minio
Bueno, eta orain denbora aurrera joan ahala, pozik zaude hartu zenuen erabaki horrekin? Ba, berriz egin nuke, zalantzari gabe. Zuk, ze nola deskribatuko zenuke zure burua? Irakasle, hizkuntzalari, idazle? Irakasle. Zer nire lanbidea irakasle da, mino bero gauzak, hori, ba, biltzea, grabatzen aritzea, nengo jendea, aztertzea, ikertzea pixka bat, gustatzen zait. Disfrutatzen dut ikaragarri. Euskara maite duzu. Bara. Kaixo, Martin. Bueno, Maria. Maiteren senarra zara, ez da? Bai. Seguzu, nolakoa da Maite etxean? Egun erokotasuna. Bai. Bueno, erraten genioko goxua dela, langilea. Neurri batin, ondun bere, ondun bizidenakin gauz batzutarako exigentia da. Lan egitera korduntza exigentia, baina bueno. Egun horokotasunan elkar bizitzeko erresa. Langile dala esaten duzu, biak irakasleak zaret, ez da? Bai. Zerretxean jartzen zate mana-mana azterketak zuzentzea, eta? A ber, saiatzen gara alik eta gehien lantokien egiten. Batez ere, bi aurrek hemen etxin honitza eskatzen digutelako, ez? Ni, bueno, aldika ere tokatzen da, azte burutan, eta zer egite eta orduan, olakotan, ba, batakatzen ditu aurrek, bertziek zer eskoleko lanak eta alderantziz bertu batzuta. Eta nolakoa da Maite uste duzu irakasle bezala eskolan? Ba, bere burukin exigentzia maila ikarri altua du eta berak dionez, sentidu hortan exigentzia maila badu. Ikasi nahi duenari saiatzen da laguntzen eta bera berlana ulertzen du, euskal irakasle da. Eta nahi duena da, gehien bat alik eta euskarak alik eta gehien bultzatu bera momentu ziruinen dago lanin, ziruin jarrian, ez? Eta senti urtan, ba, exigentzia maila altua du. Baina, bueno, beti ere helburu horrekin, ez? Euskara asko Maite du, argi dago bere lan ibilbidea ikusiz, ez da? Eta orduan zer saiatzen da, bere ikaslei baita hori transmititzen nolabait? Bai, eta gainera, beminetan nahi gertatu zaigu, karrika barna edo geldi arazi eta olako komentariok egitea, ez, ikasle hoiak eta ba, jo, ez du izan zera, ba, euskara mailan izan dudan ikaslerik hobena horre betetzen dio pila bat, agian ez da ezan, agian bai, bino kontua da, hula bizi dute ikasleek, ez, lagundu zila unitz, eta gero ondotik ere, kontaktu mantentzen du, eta zenbaitzetan horretzen izan dela gutxi ikasle bat, eta musika talde bat baduna, eta hori gustatzen zaiona, pues bialtzen zizkion zenbait testu, musika, bai, letrak, ba, zuzentzeko, akatsik gramatik aldetik edo euskara mailan akatsik baldin bazen, ba, zuzentzeko, eta holako kontaktua mantentzen du. Joan den urtetik gainera Maite euskaltzaina da, bai? Ze etxean holako euskarazko kritika asko egiten ditu, edo? Ez, badut bat burutan, bai. Orokorrin ez, orokorrin sentiurta malgua da, ez, ere, bertzen ez elkar bizitza zaila zanen zen, ez, persona bat horra aldiro zuzentzen aiko bazen. Baina, bueno, kontutan ez zinei guztatzen zet, galderak egin txot, erran nahi dut. Jakitia berez modu jatorren nola erran barra den eta zergatia niri bereziki pila bat guztatzen zaitu, orduan galdetu galdetzen dugu. Gero bertza gautza da egun erokotasuna, batxu gure euskalkide markak eta horre erusten dugu. Bai, politia da baita. Ba, hori da. Horren inguruan lan aso egin du baita Maitek eta defendatu erra da, ez da? Bakoitzaren izkera ebai, ez da? Bai, gehien bat gainera bera, bueno, ama emengo du, Elizondokoa, atxa Donestebekoa, eta inbertze jende grabatu du alderri honetan, eta badu berezko afektibidade bat eskualdunek eta eskualdunek, ontako euskarakin. Bere euskaran ez eta Iruñin bizi gehien zo mandun, erraten alda, alderri honetako dela. Badu tarteko zerbait, nabetzen zikio Iruñeko marka batzuk, edo batuaren marka batzuk, baina bueno. Hortik kanpo beste proiektutan nola zelako implikazioa izaten du Maitek, badakigu bosteun elkarrizketa baino gehiago egin dituela proiektu bat ematentzako. Bai, bera Maite da fundazioa bateko, euskara bultzatzeko fundazioa bateko patronatukidea, bai? Eta urtin bizpairu hilabetetik behin bilera bat egiten dute, bai? Eta hortan jai da, ez?
Orduan, hori musu truko egiten du, bai? Gustatzen zaio, eta hor badire proiektu piloa batxuna bera burutan, eta baita patronatuko, zera, eta fundazien horretan lan egiten dien dira batxuzte proiektu pila bat, eta bai, sentidu hortan implikazio polita badu. Aprobetxatu nahi ditu egindako grabazio hauek, hainbertze urtetan egindako grabazio hauek, pues, proiektu desberdinak lantzeko. Bat, berak, bertze batzukin batin landu zena, zandu zen, saldun, kortin, ez dakit orain ez gara hasiko. Bai, proiektu politia, berarekin itzengo dugu baita. Bai, eta gero baditu bertze proiektu batzu, grabazio dinik aprobetxatuta baditu bertze proiektu batzu burutan, eta berriki orain dela gutxi, haizen alako salikapen bat egiten, eta erraten zuen ez dakize lan puskat mordoba bidali barziola persona bati, Fundazio horrenaren bitartez bertze proiektu bat martxan jartzeko. Orduan beti dago euskararen inguruan zerbait egiten, ez da? Bure burua joaten da kriston velozia. Baditxo proiektu pila bat horrenen erraten du. Ba, bueno, bi seme alaben gura zuera, eta horrek proiektu olako proiektu neurri batin frenatzen ditu, neurri batin, bino ez du zertan dena frenatu behar gainera ez da ona, ez? Eta horretaz aparte, etxean zer du gustoko egitea? Una, aurrak permititzen dutenean? Bagiarra nahiko hori izan duzen ere kezkatako bat, hasi ginelik ja familia izan eta pentsatzen ginen Iruñen biziko ginela, zeren bera da berez Iruñekoa. Eta berak arrantzuleken unan aturriko ginela nik pentsatzen nuen, berreun eta berreun eta marri, biztanleko harri batera Iruñeko, bat, hemen espertu beharra da emakumea, ui, nik gara nioen, bueno, ez da arazorik, ez baduzu legasan bizina joan, gara Iruñen eta horten ez dugu alako problemik izanen. Minioz, ez du alako gauza berezik behar, maiteri gustatzen zaio bere familiakin egotia, hori bai, maiteri, bere bi seme alagoak eta bere senarrak asuntan eta denak ilauek elkarrekin gauzak egitea gustatzen zaio. Mino, erosketak egitera joatia, bereteko ja zerbait ere betetzen dion zerbait da. Ez du gauza berezirik behar zoritzu zateko. Behin nunta bere familia berekin bat dago. Eta bukatzeko ez eguzu, deskribatu hiru hitzetan Maite Lakar. Goxua, personandeko, senarrandeko edo familiandeko goxua, orokorrin, Gero langilea. Bai, goxu langilea eta bueno. Euskaltzale morrotua. Bueno, Maite, zure lan ibilbidea ezagutzeko orain unibertsitate garaian geratu gara lehen. Ze etorri zan gero? Ba, karrera bukatu eta doktoretza hasi asterekin batera Koldo Zuazok adiez, bializidean etxera, deialdia ez, Bortzietako Euskaraman Komunitateak atera zuela Ahozko Tradizioa biltzeko beka bat, eta aurkezteko. Bilatzeko norbait aurkezteko lan horretara eta lortzeko. Eta nora idia arte eta biok aurkeztu ginen, proiektua lehen da bizidatziz, gero Ahoz defendatu genuen, eta mantzuguten. Eta hola hasi zen, ibilidea. Ze proiektu zen? Ba hori, bertako Bortzietako Ahozko tradizio hori, ondare materia gabe hori biltzea. Bertako bizi modua, ohiturak, lanbideak, sinismenak, erremedioak, dena. Eta nola egintzen duten lan hori? Ba, garai hortan hori, herri bakoitzean izaten genuen laguntzaile bat, arek aukeratzen zuen jende egokiena lan hori egiteko bere herria, eta ezagutzen genuen jendea. Tor, egun batez joten genuen ezagutzera, eta hurrengo astean edo grabatzera. Eta grabatzen genituen audioak bakarrik, eta gero ja transkribatu, eta jaurtik liburutxoren bat, edo ateratzen zen. Zenbat eta zenbat jenderekin hitz egin duzu urte hauetan zehar? Bosteun pasatxo bai. Zenean garrantzitsu da horrelako lana, ez da? Gure kultura eta gure tradizioak ez galtzearen. Nik beti hori defenditu dut, bueno, eusko kulturren hasi nintzenan ere, esaten garrantzitsuna biltzea. Gero gonen da denbora transkribatzeko, sailkatzeko, datu basak egiteko eta nahi duzuna. Ikusten nun jendea hiltzen ari zela, eta eskutatik joaten ari zela pertsonako etxeekin altxor bat. Grabatzerako garaian, azkenean oroitzapen ez eta hitz egiten duzu, une hunkigarriak ebai ematen dira, holakotan? Bai, bai. Eta denekin momentu goxoa pasatzen duzu, nio batzuekin sortzen horrelako filin berezia, eta gelditzen zaizu betiko. Betiko, ba, hori, bai, familia zenbaitzuekin eskualde diferentetan horrelako harreman berezia. Ba, beran geratu genuen Dolores Errandone adidez, zoragarria, gero, jo, baire, Totono eta Rosa Mari berarre bat zoragarriak, Juanito eta Tere, Jon Abrelin izeba, zoragarriak, eta horiek badut harreman zerbait, gutxi, Lesakan, Pedro Lantz, ez, Bortzietaz ari garela,
ba, hoien dea, ez dakit, ja gelitzen zezuna betiko barrenean. Eta elkarrizketa eta lan horretatik ze liburu atera dira, nola... Nola ikusi dezakegu lan horren emaitza? Helburua zen biltzea, gero gizarteratzeko, jakina, jendeari ezagutarazteko eta hori ez galtzeko. Eta bortzietatik egintzen liburutxo bat, bortzietan aitutakoa izeneko, baina txiki xamarra da, niretzat eska xamar gelditu zen, eta pena dut, gustatuko litzaidake hori berriz egitea. Gero mantzuguten beste deka, eta Maia Palauza eta biok aurkeztu ginen kasu honetan, Malerrekako hauzkotara izan biltzeko, eta hortik atezen liburua izan zen Malerreka solasean, hauzko tradizioaren bilduma. Urrengo lana izan zen, baztango hauzko tradizioak biltzea, hor anateletxea eta biok elkartu ginen, lan hori egiteko, eta hortik atera zen baztan solasean. Eta hori, hori beken garaia izan zen, ja hortik Eusko Kulturrekin hasi nintzen, eta Unibertsitate Publikarekin grabaziak eta egiten, nire ikusentzunezko gauzak, eta ba, argitalpenak hori era guztietakoak, zila ziren Eusko Kulturrekin egintako materiarekin ja dokumentalak egin dituen. Bortzietan egin nuen hau, Bortziriak Ura Emagaletik Euskararen Bidean, Malerrekan berriz Maldangotxi eta Betxiko kontuak, eta Erreka Bazterreko kantuak. Eta horretaz gain, ba hori, Xaldun Kortin adibidez, edo... Zer da Xaldun Kortin kontatu proiektu hori? Ba, proiektu hori aspaldi nuen gogoan, hori ikusten nuen Iruñerrian adibidez, nire lagunek ez zutela baliabiderik bere semalarekin euskaraz aritzeko. Aurrizkera etzekitela zertzen, etzekitela kanturik, zehazka kanturik, kantu gehienak erdaraz, jostetan aritzeko formulatxoak edo karakol mirikol, eta denak erdaraz. Etzekiten euskaraz, ez duen jo. Nik hori dena jaso dut etxean, eta gainera grabatu dut, 12 urte pasatu ditut grabatzen. Eta joan entzaion Eugenio Arraizari hori proposamenarekin nahi dut. Zerbait egiten badugu aurrizkerarekin eta aurren kantuekin, tola. Eta ja gero elkartu ginen Patriar Burua, Bortzietako Euskara Teknikaria, Labriteko Itziar Luri, Gaizkaran Guren eta Laurok, sortu duen taldera gile bat, eta idei horretatik adiatuta, azkenan sortu zen Xaldun Kortin. Xaldun Kortin bada liburu bat, DVD bat, eta hainbat balia biede dira, ez da? Bai. Eta baita, pixkatxo bat, euskera eta euskerazko, bueno, aurren inguruko euskera hori zabaltzeko modu bat da, ez da? Hori da, eta azalpen guziak, baude euskaraz, gaztelaniaz eta frantsesez. Horrela, guraso euskaldun berriek edo erdaldunek ere, zerbait jakin nahi badute, zerbait egin nahi badute aurrekin, jakiteko nola den, nola den jolas hori, nola den kantu hori, edo erabili nahi badute zerbait, oda, lotura afektibo hori transmititzen da txiki-txikitatik. Eta euskaldun peto-petoak edo euskaldun zarrak ez badira ere, transmititzen alduzu maitasun hori euskararekiko, hizkuntzarekiko. Hori lortu nahi genuen Xaldun Kortinekin, eta nik uste dut arrakasta izan duen. Zu Xaldun Kortin hartzen duzunean liburua, adibidez, zure haurtzarora bidaia ere egiten duzu? Ba, haurtzarora eta gero grabazio jendearekin ibilintzen garaira. Ze haurtzaroko gauza gogoratzen duen guztiak horrodoiak ina, bino gero berriak ere ikasen duen. Guk adibidez, nik ez nuen ikasi baketxitx. Bakeak egiteko, da behatza horrela jarri, eta bake, txitx. Eta txitxe egitu zuen momentuan, ja, bakiak egin ditugu. Eta horrelako formulatxoak ez nekizkian. Beraz, zuretzate bai ikasketa eta politia, eta gian, orain zure aurrekin erabiliko dezuzunak, ez da? Asintzen hilobekin, hori hiloba zarrenak, aizeak, bat jubo surte, eta izpa urdut zegoenan orduan asintzen. Ja, Xaldun Kortin bukatu nahian, eta inspirazio iturria izan zen igual bera, ez? Aizpa ikusita urdun, bai, inbar dut zerbait. Eta horrela segin, eh? Beharrezkoa da baita txikiei, txikitatik, ez da? Euskara maitatzen irakastea nola baita, ez da? Bai, bai. Euskara ez irakatsi, maitasun hori eta lotura hori, bai, lotura afektibo hori transmititu bartzaia. Zuko horren euskara maitale izan da. Zer sentitzen da batean euskaltzaindiak deitu eta euskaltzain izendatu behartzaituela esaten dizunean? Ba, lotxata dena, ez? Ez behar esan, nik merezi dut horrelako zerbait. Ez dakit, lan haun hitz egin dut, lan haun hitz egin nahi dut, eta kriston aukera da ikasteko. Bazaudelako horretan dabilen jendearekin. Orduan, hori, euskalkien batzordean sartu nahiz, ja, bibilera eta jo nahiz, eta hori lujoa da niretako. Ara joatea eta egotea iekin, ikta ikastea eta horra hitzen ez jaze. Bai, gero nik ere egiteko zerbait, Nafarroan edo gure eskualdean. Euskalkien inguruan, euskara batua beharrezkoa da, baina euskalkiak
mantentzea ere, ezta? Gure, ezagut, identitatea da. Bai. Bai, mino bago tarteko euskalki estandarra, ez? Eta hori da jendeak uste dela mutur bat edo bestea eta badugu euskalki estandarrean aritzeko aukera. Ez duguna igual falta zizkigu baliabideak. Ez dakigu non begiratu, zalantzen aurrean. Ez dakigu nori galdetu. Ez dakigu agian hemengo solasak batu ere badirela. Ez? Osbertze erran ere batua badirela. Ez dakit, eta igual behar dire horrelako baztanen egin genuen horrelako ikastaro txiki bat, 12 ordukoa, eta joan ziren 72 maizu, maizu maistra. Eta hori azaltzeko pixka bat, zertzen bertako baztango mintzo estandarra, nola idatzi bertzen, diferentea dela ahozkoa eta idatzia, idatzian ere diferentea dela laguntasun maila, diferentea norden hartzailea, Euskal Herri osorako ari bazara batuago aritu behar duzu, eskualderako ari bazara euskalkia erabiltza egokiagoa da, eta hori bultzatu behar da, eta irakaskuntzan etapa diferentetan ere graduazio bat egon behar da, horren inguruan hausnartzen, eta horra ditu ginen. Ja, bastanen da deus ere, ez errez. Eta irakasle batek esan, karo, ja, lenguaren ikasle batek esan ziren, zerbait galdetu eta ja, eta nik erantzun, ez ja eta ez jota zigortu omentzun. Karo, ez jakintasun horrek ere zertara gara matxan, ez? Gaur egun, eta garren mendean, dauden baliabideekin, ja, nire ustez ezagun xamarra, mio, bueno, eta bastan batez ere, ari den irakasleatek ez jakitea ja existitzen dela, eta horregatik aserretzea edo horri eta egitea aur bati. Eta zigortzea gainera. Ez dakiz zigortzera jetu zen, edo ba, edo, mi, bueno, oiura bat bentu botazio. Orduan, ez dakit, behar ditugu hori baliabideak, aurren kasuan bezala, aurrere irakasleen dako baliabideak. Iztegitxo bat, oinarrizko bai, jarraibide batzuk. Zuk nola ikusten duzu orain euskarak duen egoera, Nafarroan batez ere? Nik ikusten dut txikian nintzena, minu puskaz hobeki. Ni horretzen ez txikitan Iruñan galdetzen zaten zizkutzetan egin nintzen, horrein ez. Horren ja hortik abiatuta, ez? Bai. Eta Doneztebe eta Elizondo euskaldunagoa dira. Hori nire realitatea, egunerokoan, hor dut ikustetu gara gero eta hobeki. Bina horren dik bada lan handia egiteko. Ze lan? Alor guzietan. Alor guzietan, azteko mediku eguneko zerekin ez egotea zerbitzu guziak euskara Nafarro guzian. Nafarro guzian du, zonaldeka banatu dago nontan, eskualde euskaldunan, ba, gure pediatra zora garria da, bine erralduna da. Eta ez egotea guziak, ba, ez dakit, atzerapena da ez, gaur egun horren dik hori eskatzen aritzea. Eta zure irakasle lanetan, nolako azara irakasle bezala, nola uste dezu? Guri, izan barko izoten lankideek eta nire ikasle. Zakit, lan hau nitzu gustatzen zait. Eta hori nik uste transmititzen dela, guri ikusten dela. Igual hasieran ikasle ikustute arrun bordea zarela, ez, gogorra zarelako, ikasturte bukaeran harreman polita sortzen da ikasleekin, ikastute, ikusten duzu maila polita lortzen dutela, hizkuntza eskolarako prestatzen dituzu eta ikusten duzu haunitzek ateratzen dutela titulua eta rapatu. Ez daiz gaizkiari, ez? Zerbait objektiboa da, proba objektiboa da, eta ez da bakarrik laugarren de behatzen irekin genditzutela eta jazta. Ez badoz, hizkuntza eskolatan genditzute. Eta orokorrean, hezkuntzaren egoera nola ikusten duzu? Hezkuntzaren egoera... ez dakit nondik hasi, ez dakit. Euskararen aldetik diozu, irakasleen baldintzak, hasten da duzen tokitatik. Kurrikuluma zaizki dago egina, kompetentziak landu behar ditugula gaitasunak eta ez dakigula nondik ikasi eta ez dakit, baire, egin beste esparru eusteko, oda, nik uste dut hobetzeko gauza honitza direla. Bai. Eta murrizketekin eta lan baldintzak okertu dire eta hori nabaritzen da, taldeak haundiagoak dire eta hori ezin diezu hori, arreta bereziak behar dituzten ikaslegi amunizetan ezin diezu kasuna ikorik egin, ezin diezu eman behar duten guztia. Eta hori pena da. Euskara eta hezkuntzaren artean, hasi zinenetik ona, desberdintasunik ikusten duzu, hobetu da? Euskara eta hezkuntza? Hombre, ba, ni ikasle nintzenetik ona, ikaragarri hobetu da. Ikaragarri, ikaragarri. Horritzen ez, ba, hori, ba, euskara batua kurte gutxi zituen, ikusten txuzu zuzenketak, eta igual ez izkizuten ongi zuzentzen, edo niri adibidez, lehenengo mailan ez, hemen euskara nu,
Joten nintzen klasera hemengo euskarakin, eta nire inok errantzidan, ez, hori ez da euskara, egin behar duzu euskaraz. Eta nik ez nuen ulertzen zertaz ari zen. Txikitatik euskaraz? Hori eta... sei urte, denak euskaraz etxean, familian herrian, eta gero hori etzela euskara. Eta etxera bultatu eta denak aritzen ziren euskaratzen hortan. Eta orduan hori zertzen, eta ez nuen jo zer ulertzen. Eta hartzen zen diferente egiten zutela bastango familiak eta malerrekakoak, eta horrekin, eta inorketzian azaltzen, eta manuen hori beti gustatu izan zait, atentzio eman dit. Eta orduan, hortik abiatuta, gaur egun gogorara, pues, atera kontuak, ez? Mm-hmm. Baliabide gehiago daude, jendeak haunitzez gehiago daki, euskara batua finkoago dago, nahi zoren dikirak asleoko betu behar dugun haunitz. Mm-hmm. Orduan, hobetu da. Eta horrengo belaunaldiek, ba, dirudi argiago dauketela aurrak txikidatik aurreskolara ematea, eta ba, dirudi badagoela ba, tendentzia bat. Bai, kontzientzia handiagoa dago. Eta lan egiten da horren alde, eta borrokatzen da horren alde. Iruñan egidez, zer irurteko euskarazko eskolak lortzeko begira zen mugimendu agonde eta hobetu da, ez? Horren, bai, uste dut badaiela ongi. Eta zu idazle lanetan, beste idazle. Generorik pentsatu duzu noiz bait? Ni ez naiz idazlea. Niri gustatzen zait hori pues, ikertzea, biltzea, ikustea, bez? Eta ikasi duan hori, jendeari zabaltzen arrun modu xumean. Azten bazara modu pixka jasoagoan edo, ez duzu transmititzen behar bezala, eta gelditzen da arrun jende gutxindako. Orduan, ni gustatuko litzake, hemengo euskara aztertu noiz bait, eta arrun izkera xumean, edoz non hork irakurtzeko moduan egitea zerbait. Balio izateko benetan, osea, jendeak erabiltzeko, ze, egite zerbait hamar lagunek edo hogeita hamar lagunek irakurtzeko, ba, nire ez dit merezi. Orduan hori, idazle ez naiz. Langile xamarra bai, eta horra ditzen naiz, beti zerbait egiten, eta... Ez, ze proiektu daukazura inortxe? Ba, azkeneko proiektua, bueno, labritek lizitazio bat lortu zuen, Labrit Multimediak, eta ia saldun kortin, ikuskizun bihurtzeko eskatu zeten Euskararen egunaren inguruan, lehenago eta ondotiko egunetan, Nafarroko bostokitan emateko, ez dakit Tafallan, Tuteran, Lesakan, Iruña eta zakin ongeiago. Zango zan uste dut hori, zango zan. Eta hori, ba, orduan horretan. Horrentzako ikusaldi bat, edo? Egokitzen, errepertorioan aukeratutako abestegia egokiak diren, ez, nola moldatu. Haiek egin dute lana, eta gu aholkulari, zuzentzaile. Hongo zara, zure aurrarekin? Jakina, eta lagunguziak gonbidatuko ditut. Bai. Hane eta hoe galaria uste dut izanen duela azkenean izena, oraindik izena jarri gabe dago guztiz, bino holakon bat. Eta orokorrean, orain arteko zure ibilbidearekin, pozik? Bai, ikusten dut ikasi duela unitz, bino ere ikusten dut unitz ikasi behar duela, unitz ez gehiago. Eta gustatuko litzake egunak izatea 50 ordu egiteko dena. Etxeko martxa bai, eta nire hori alde profesional hori edo gehiago garatu. Momentuz hori, gauza xumeak egiten ari naiz. Bueno, poliki, iritsiko da eguna berriz hasteko. Beti baut proiekturen bat burutan, eta baitut ideia unietz. Egiteko dugun materialarekin. Biltzen duenak daki zer duen, esku artean. Eta ideia unietz ditut. Duen elkarrezketa horietatik beste lan asko aterako diela, ez da? Bai, adibidez. Saldun kortin da 0-5 urte bitarteko etaparako, ikustut behar beharrezko hurrengo etaparako gauzak egitea. Joten bazar eskola batera, ja zenbat aurrek esatuten laparaz euskaraz. Ez dakite. Eta ni bildua dut bazanen, Salmo Maria, Txartela Maria, ez dakite. Eta hori bildua dugu. Mm-hmm. Ba, pena da, saldun kortin bezala, baliabide gehiago esortzea, eta batea olako formato txume bat, eh? Nafarroko kantua, Nafarroko jolasak, pues, Itxuka Pelu, gainenta ziega, Itxuka Pelu, Nunduk Andrea, gauza horiek zabaldu, eh? Baude argitalpen hauniz eta bino horreko zerbait, xumea, erresa erabiltzeko, hizkuntza diferentetan gurasoek ere jakiteko, bueno, ja, orduko aurre bakit irakurtzen, orduan igual ez da behar. Mm. Bai, horrelako etorkizunean baut asmoa egiteko zerbait. Dora Maria zen famatua, errota zarrerat entzaten antoki bat, eta han atetzen zirela lamik. Bai, han lamik atetzen zirela. Egunaz, isil, gabaz, izkera usik ibiltzen zirela. Terra mentxoten. Una zen ferrata, gaba eskunduko, egun eskunduko,
eta mengotxe falaba gureteko. Hori baitu parte diferenteak, ez? Batek diaude aholkuak familienako. Batek euskaraz baldin badaki eta besteak ez. Biek euskaldunak badira. Bai, euskaraz baldin badakizu, si no sabes euskera. Si solo uno o una sabe euskera, batek ongi baldin badaki, baina besteak ez. Si solo sabes un poco, ez? Zer egin euskara bultzatzeko. Gero pizkat azalpena, nola den ondaretik ateratako hau ez dugu zer asmatu. Eta gero badu CD-an abesti batzuk, DVD-an bi atal daude. Familiatek nola erabiltzen duen aurrizkera eta kantu hauek eta etxean. Eta gero porrotxen bizita, nola baita hartu genuen porrotx, lagundu zegoen pila bat. Eta ibilbidea gintzu Nafarroan barrena, Zazpiarretan barrena. Eta hori, orduan, aietzen zen toki bakoitzean, aurrek kantatzen zioten zerbait. Orduan, badu CD-a, DVD-a eta liburua. Eta baude hori, sailkatuta, hori modu praktikoa da. Kantuak eta kontuak horrela, eskuekin eta behatzekin jolasteko, hankekin jolasteko, lastantzeko eta mina erintzeko, trostan ibiltzeko, lokartzeko, zotz egiteko, orduan ez? Gero ipuinak, aurrizkera bera eta karredituak, orduan, nahiko praktikoa da hori, ez? Nola itxen aldut, pena da dena ezin dela sartu zede batean, edo DVD batean, eta orduan baude hori bertsio diferenteak, hautatu ditugunak dira, igual errexenak zabaltzeko, pues, keio bak keio ala birgen delako ba, euria, mendia, errotako zaldi xuria, eta hau da zabaldu duguna. Porrotxekin bukarako estena hau ateratzen da. Osea, eta hauek dira berez erabiltzen zirenak, ez dira asmatuak, ez da ezer asmatua. Dena da, bildua tradiziotek. Eta pues, hori hori azpik Andre Maria, pues, etxalarren beste bertxio bat ikusten da gehienak direla nire eremua. Bai, elurra egitean, baketxit esan dizuana, baketxit. Bai. Horrelako formulek ematen diote hizkuntzari horrelako bertze balio bat, bertze lotzezu aur denborarekin edo zimiko berri zerbait estrenatzean. Zimiko berri, estrenatzeko zerbait, zimiko berri, bai, zimiko berri, ez? Gauz horiek egite dituzu txikitan, eta gero beti hori itzen zara txikitako gauz ez. Nuka, jaso bat dituzu erdaraz bakarrik. Gainera hori transmititzen ez da bakarrik. Zimiko berri hori, ez da bakarrik hitz hori transmititzea guztet. Baita transmititzen ari zarela, ezagit, euskararekin daukezun harremana baita, ez da? Ezagit, euskara balio garri dela, balio duela, ezagit, zure bizitzan, arlo guztietan, eta baita maitasunez hitz egiteko, eta bai. Alderdi afektibo hori hizkuntzarekin ezinbestekoa, eta hori edozen gauza. Eta hau dena atera da? Hemengo ikerketa lanetik eta... Nire beketatik, ginen ustuketa hundia, lehendabiziko fase horretatik, beka jasun dituen horretatik. Eta gero Eusko Kulturrek eta gero Labritek egin duten bilketatik. Zezta bakarrik nik grabatu dut Ultzama, Lantz, Urdazubizu Gorramurdi eta Baztan Bidaso guzia. Bino horretaz aparte bilketak Nafarro guzien, orduan hartu dugu Nafarro guzikoa. Bino hortik gutxixeago, ze igual... Segun hor grabatzen zuen, ez zuen zehazki galdetzen, nik herri guztietan manun interesa... Zubatzen den hori bilatzen. Ahozko literaturarekin eta hori ere galdetzen nuen. Hortaz, seguraski ikusten da gehiagoa dela Baztan Bidaso ingurukoa. Ni bueno, orduan xaldun kortien da gure... Eta hau nola daude, erakutsi gozu pixkatxoa. Bai. Zer dagoen... Bueno, etxean baitut gehiago, minio, hau dira, hasierako fase horretan beketan egintako lanak. Orduan, Baztanen adidez, grabatu genituen egunta bost lekuko, eta grabazio bakoitzari ordu terdek gutxienez. Hiru orduko grabazioak ere bai. Ordu terdek gutxienez. Egunta bost lekuko, orduan, atera volumenaren zera. Eta bat adibidez dago sailkatuta, da... Bai, egiten genituen zazpi atal nagusi. Etxea familia guneko bizitza, eta hor, familia horruko harremanak, ja hilketan dozuketan aditzen ziren, etxeko kontuak, sua, sinismenak, garbik eta kontuak, menta belarrarekin usai goxoa emateko eta kukusuak hiltzeko garbitzen zirela lurrak, nola jazten ziren gari batean, ze horrazkera erabiltzen zuten, zer jaten zen, nola iten ziren platerroiek. Zut pila ikasai duzu hau egiten. Bai. Bai. Hortaz dakit, zer dugun, eta, karo, ez dago argitaratu ez da uneko bi ere, ez dago, baire gauzak, zegin diren argitarpen hau, bale, dira laburpentxo bat. Nio gero egiten aldira gauza monografikoak, bideoz nahiz, audioa sartuta bideoi, berdintzait, denetari. Politiagoan golitzakte hau agian datu base bat edo egotea, bilaketak egin alizateko, ez da? Berez egin genituen datu baseak, guk. Beka bakoitzean, udaletxeari entregatu genizion grabazio guziak,
datu base bat, bilaketak egiteko, transkripzioak, eta... Egunoko lana. Kompletoa, bai, urte terri pasatu genuen bekabako itzarekin. Eta gero hemendik ateratzen duten, ba... Horra diez, baztango kasuan, hau da, entregatu genuen lana, eta hau da, argitaratu zena. Balio unit dituzte, oza, ez da bakarrik ondarearen edo dukien gauzak, edo dialektologikoki, edo balio dute. Uste salbe ongi etorri gabon jankoak dizuela, legiarekin kumpli dezagun urte berriaren bezpera. Horra hor goian izarra, errekaldian leizarra. Txeko zua tapatu hau txukin, dena, zua dena, bi amareko egot txeko zua. Ez itzaltzeko, bi amaren aizko biztuzen zen barrasokin. Dena hau txukin, dena tapatu, eta gainen pasen zion, bortzina. Eta bortzinen gainen gurutzia, dena zekin olxina gurutzia. Bueno, Maite, orain pixkatxoat zure zaletasunak eta ezagutzeko lanaz gain, eta zer duzu gustoko zure denbora librean? Ba, gaur egun gehien maite dutena da hori, aurrekin egotea, familiarekin, goxo-goxo, hori da nire zaletasun handien alenago joaten intzen, ba, igeri egitera, dantza egitera, irakurtza gustatzen zaidan pila bat, orain ezin dut, horreko gozak, jo bizitza aldatzen da, bultatuko dire gara joiek. Eta familiarekin adibidez bueltatxo bat emateko nondik? Edo zintokitatik. Aste bururo Iruñan egoten gara, alde zarra, arrotxapea, gustora egoten gara edo zintokitan. Eta astez, ba, Elizondora astean egun bat egoten gara, Elgorrira, Doneste bera, eta bat ez ere Legasan. Hemengo parkean, ume pila daude. Ume asko dituzu hemen Legasan? Bai, uste dut, eskola matrikulatuta daudela, bertako eskolan, bertako horrekin bakarra, 31, 32 aur. Eta baire haunitzez gehiago, eh? 50 inguru doi egonen dire. Eta bidaiatzea gustoko duzu? Bai, baina orain da ezinezko gauza, bai, bidaiatu dut, hola pixka bat. Eta ze... Bidaiarik olitena izan zen Senegal. Joan ginen 3 astez, 5 lagun, motxilekin Senegalera. Eta ginen astebete San Luis inguruan, iparraldean. Gero beste astebete karaban irletan. Eta azkeneko astea, hori toki basatienean, enerraitzen zen, Paiz Basari. Eta zoragarria. Esperientzia... Zoragarria. Egon ez Venezuelan, Sicilian, Erroman, toki egun izan, bino Senegal bezalakorik ez. Hain kultura diferentea, hain... Eta txikiak pixka bat handitzen direnean, ze bidai daukezu egiteke? Bu, denak. Denak. Bueno, Euskal Herria azteko ez dut ezagutzen ongi. Eta... Edo zintokitana, edo zintoki heldu ongi. Hasiera txikia direnean, pentsatut, Espainia inguruan edo ez, Euskal Herria, Espainia horri inguruan. Eta gero, noizbait, jubilatzen garenean edo Zelanda Berrira edo... Aukeratzekotan, hondartza edo mendia? Hondartza ordu baterako bakarrik, edo paseatzeko pixka bat, kizkaltzen bai gana segituan egin txuriak izan eta. Eta mendia ere egoteko. Ez nahiz mendizalea morratua, ikusteko eta xelaian ibiltzeko ongi bino, ez dela alpersia marranez. Eta iria edo herria nahiago? Ba, Iruñan gustora egoten nintzen, aurrik ez nuenean, bino beti gustatu zen zizkit herriak. Eta nik erabaki nun tortzea Legasara bizitzera. Orduan, igual herria. Bino irira tarteka bizitaren bat, eh? Eta herri txikia edo handia? Txikia, zantzai gabe. Umeak eta azteko, errun pozien nago niben. Gustora, ez da. Bai, dena familia bat, uzen alduzu aurra plazan eta joan nonbaitera gauzaren bat egitera, denak dira, hori, denak herrikoak, denak kuaderia handi bat da. Bizitokiak eman dezake bizipoza? Bai, bai. Zuri ematen dizu bizipoza? Bai, zalantzari gabe. Nik ez dut ikusten hiri gura Bilbo ezalako herria handi batean, hiria handi batean, edo hau bietuko nintzatek ikaragarri. Trafikoa dela, inbeste jende, inbeste... Batzutan Iruñera joan, bera Iruñeko nahizela. Iruñera joan eta izatu gogoa, hemen ongi bino, bau gogoa Legasara bultatzeko eta lasai egoteko. Eta ongi egoteko leku sekreturik? Maite duzun jendearekin. Tokiak ez du baita ez. Jende kompainia honean, jazta. Beraz egoera tokia baino ez. Bai. Liburu bat aukeratu behar bazenu. Puf,
Aspaldi irakurri nintzen liburuak, eta horrein ez dakitzen aukeratuko nukeen. Ez dakit. Eta filma bat? Ez dara, ez dakit, zein gustatzen zen. Ez nuke, hori gustatzen zi gehienak, ez dut bat ere gehienak. Ez dakit, ez. Eta serie edo telesailek ikusten duzu? Bai, botatzen duten edo zer gauza ikusten dut, nio ez naiz enteratzen ezertaz. Beti biberoi bat, negarrez, orduan, ikusten txut gauzak, zatika, serie poliziakoak, gustatzen zkit, misterezkoak, ba, Kodigo da Vinci irakurri nuen, gusto irakurri nuen dena, horrelako gauzak, pentsatzekoak, pentsaratzen dutenak, hori gustatzen zkit. Bino gaur egun, hori, ikusten txut, 5 minutu, gero minutu bat, edo, eta gero dut nire pelikula. Musika talde bat edo bestiren bat gustuko duzuna? Ui, pila bat. Eta musika taldea lehenago negu gorria gustatzen gehien-gehiena. Baina, bueno, Mikel Laboa, Benito Lertxundi, dena. Gustatzen musika klase haunitz gustatzen zizkit. Sukaldean zemuz, Trebea? Gustu baiet, txikitatik hasi nintzen, sukaldea eta gustatzen zait. Txikitatik gustu zenuen? Bai, eratzi urtetako hasi nintzen, hor salseatzen pixko bat sukaldean, eta... Bai, ikasi nahi nula gauzak egiten, da izebekin, eta amarekin, eta amatxekin, eta... Orduan zu gauzak argi ez da, txikitatik sukaldean, 10 urterekin euskal filologian... Bai, nahiko! Bai. Baduk ez du horrelako plater gustuko duzun janaririk? Bia dena gustatzea, barazkia unitz, arrain ere bai, arai ere bai. Bia dena gustatzea, ez dut bat ere, hola... Galdera erresa zuretzatu zedet, zer leku du euskerak zure bizitzan? Ikaragarria. Alterakotuak, igual hau pertsonala, ez? Nio, beti lagune eta familiako erratenean. Nik ezin dut bikote kide erdaldun bat izan. Kostatuko litzak egun hitz, familia bat aztea erdaldun batekin ondoan. Igual gogorra hori izatea, nio, niretako importantea, arru importantea. Gizartearekin komprometitu behar gara? Bai, baude garaiak, batzutan komprometitzen altzera gehiago, beste batzutan gutxiago, nio, ustu behar. Natura aski zaintzen aldugu? Bueno, nik uste dut egiten aldugula munitzez gehiago, bai administrazioek, bai jendea arrunta. Eta guk egiten dugu, birtziklatu eta egin behar diren gauzeiek egiten txugu, binoztak nahikoa den, edo ez den, edo norberak egiten badu zerbait. Gaur egun harremanak lantzeko dagoen modua egokia dela uste duzu? Zesare sozialak eta hola. Doixe. Asko aldatu da azken urteotan. Bai, bueno, badutu beralde honak eta beralde txarrak. Orduan arriskuak zein diren ikusizkero eta igual aurrekin ematezu beldurra handiagoa, ez? Bino, ea, gai garen hori ongi transmititzeko gure aurrei. Nik uste dut beste modua dela eta baituela beralde honak. Nire kontu zibileta, eh? Zoriontsu izateko errezeta bat? Zure ametsa betetzen saiatu. Eta nahi ez duzuna ez egin. Eta Maite Lakar hiru hitzetan. Uf. Ama? Lagunen laguna? Eta irakasle. Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.